Opalaguno. Munduan barraiturik gauden, egislarien kolektiboko lau kiden apar gara. Gatazka politikoaren ondorioz, gure herri eta auzoetatik ies egin behar izan genuen. Eta Euskal Herritar gisa prozesu politikoan parte hartzeko gogoz, eta erbestea behin betiko desagerdadin bidea egiteko asmo sendoarekin gatoz. Bide hori zuekin egin nahi dugu, eta horregatik, ekainaren 15ean Miarritzeko erakustazokan burutuko dugun ekitaldi politikora etortzeko, gonbiapena luzatu nahi dizuegu. Herria dugulako arnaz, ekainaren 15ean denok Miarritzera.